Egunon ibai betarrok, gaur lurraren geruzak zeintzuk diren ezagutuko ditugu. Horretarako jakin behar dugu lurra lau geruzez osaturik dagoela. Alde batetik atmosfera dugu, bestetik biosfera, gero hidrosfera eta azkenik geosfera. Goazen bakoitza zer den azaltzera. Atmosfera lurraren kanpoko geruza da, eta geruza hau gasez osaturik dago. Gas hauek zer egiten dute? Alde batetik eguzkiaren erradiaziogatik babesten gaitu, baina baita ere espazioan dauden hainbat fenomenotaz babesten digu, adibidez meteoritoak edo kometak. Eta gure bizitzarako ezinbestekoa den oxigenoa ematen digu. Jarraitzeko biosfera dugu. Biosfera lurreko izaki bizidun guztiak osatzen duen sistema da, edo lekua. Eta uretakoa edo lehorrekoa izan daiteke. Hau da, ozeanoko gunerik basuena edo lehorrekoko gunerik altuenara. Eta honek zer egiten du? Ekosistema ezberdinak sortzea. Pasan urtean ikusi genuenez, ekosistema ezberdinak daude, ez da? Egon daiteke basoak, sortzen dira basoak, oianak, sabanak, basamortuak edo tundrak. Beraz, ekosistema ezberdinak sortzen dira hauek. Honekin batera, hidrosfera dugu. Hidrosfera gure lurrako ur guztia da. Eta izan daiteke lurrazaleko ura, lurpeko ura edo gure atmosferan dagoen ura. Eta egoera ezberdinetan egon daiteke. Likidoan, solidoan edo gaseosoan. Hidrosfera gure lur planetaren 70% hartzen du. Baina, bakarrik 6% ur gozoa da, beraz, edan dezakeguna. Beraz, ondo babestu behar dugu. Eta azkenik, geosfera dugu. Geosfera gure lurraren zati solidoa da. Eta lurraren barneko partetik lurrazale arte ailegatzen da. Zer ez osaturi dago? Arrokez, minerales eta areaz. Eta honek eragiten digu guk hori zutik egon alizatea. Beste bat arte,